Tolosaldean bizi, ikasi eta lan egiten dugun ikasleak, irakasleak, mugimendu feministako kideak, gazte mugimenduko kideak, sindikalistak, etorkinak, kirolariak, hautetsiak, preso eta iheslari politiko ohiak, senideak, musikariak, nekazariak, jubilatuak, Euskal Herria Bilduko ordezkariak eta abar luze batek ere urratsa emango dugu. Munduan eta Euskal Herrian egoera politiko erabakigarria bizi dugu. Herriak altxatzen ari dira bere buruaren jabe izateko. Herrien bidea herritarren urratsetan, erabakietan dago. Eta ez beste inorenean, baita Euskal Herrian ere. Askatasuna irabazteko abiatu dugu Euskal Bidearen proposamena. Aspaldian hasi zen bidea osatzen, noski, baina gaur eta hemen gure betiko helburua begi erabat argiekin ikusten dugu. Urrun. Oso urrun heldu gara herri bezala eta independentziaren ametsa errealitate bihurtzeko sekulako aukera dugu eskuartean. Borroka, antolaketa eta elkartasuna funtsezkoak izan dira orain artean bidean aurrera egiteko. Funtsezkoa izan den eta izango den moduan herritarren parte hartzea. Zalantzarik ez dugu, herri honentzat askatasuna lortzeko biderik eraginkorrena, inoiz osatu dugun bidelagunen multzorik handiena eta zabalena osatzea dela. Zugandik hasita, herrigintzarako prest dauden horrengandik hasita. Era guztietako ekimenen bitartez eta ekimen hauek guztiak elkarrekin josiz. Euskal Herrian demokrazia eta justizi soziala eraikitzeko gai izango direnak. Martxoaren 7an urrunago joan nahi dugu, zurekin, elkarrekin, aurrera eginez Euskal Bidean. Horrexegatik, martxoaren 7an bi bidai egingo ditugu. Bata, Tolosaldeko herrietatik, bekera, kotxez edo autobusez egin behar dena. Eta bestea, bertan egingo duguna, ustekabez beteriko ekitaldean. Bek, plaza handi bat bihurtuko dugu, herritarron plaza, eta bertan hainbat gertakari izango dira. Zalantzari gabe, bertaratuko diren 10.000 pertsonak izango dira, izango gara protagonistak. Beken, independentziaren aldeko oihu ozena izango da nagusi. Guretzat, irtenbide errealista bakarra Euskal Estatu independentea delako. Inoiz izan ditugun, baldintza honenak ditugu horretarako. Eta inoiz baino ozenago aldarrikatzen dugu Euskal jendartearekin batera, Euskal jendartearen gehiengoarekin, Tolosaldeko gizon eta emakume guztiekin batera. Gure herriaren askatasuna irabaztera goazelako. Erabakitzeko eskubide ardatz Euskal Estatua helburu.